Peter Brown-ekin hitz egin nahi nuke. Unetxo bat, mesedez? Erantzun zion norbaitek. Bai? Peter Brown? Neu naiz? Angie O'Connor nahazu, zure ikasle horia. Oroitzen naiz zutaz, zer moduz bizitza graduatuz geroztik? Oso ongi, publizitea hauzen egiten dut lan, kampainak prestatzen. Oso lan interesgarria. Zer dela eta deia? Kontsulta bat egin nahi dizut. Jean aipu bat daukat, esku artean, eta ez dakit zain libururi dagokion. Aipua onela hasten da. Bat batean bakarik nago, zerua ordinea delako, zuaitzak berdeak direlako, eta ez dakit jarraipena. Aipu sakona, ezagutzen dut. Oker ez banago Funeral Lights nobelan aurki dezakezu. Birikak zabaldu zitzaizkion lasaitasunez Angieri. Irakaslea agurtu eta, kafe kikara bi eskuez hartuz, zuru bada luzea egin zuen. Horren beste maite altzen nuen Kelly, hausartu zen Tom. Amodio historio hori amaitua dago, baina, hala ere, zerbait berezik jo nau ura irakotzean. Joan dako denbora beritu nahi banu bezala, jakin ongi jaginik, ez dela horrenik gertatuko. Kelly ikusteko gogoz naiz. Ulertzen alduzu? Baietz, uste dut. Aurera, Angie, lortuko duzu. Tomek, irabare zerbait behartua agertu zuen eta isilik irten zen bulegotik. Katerineren agereraren zain zegoen Joseba. Gosarietako lanaren zailena egina zeukan, eta sukaldeko atetik zelatatzen zuen. Egun hartan, berantxueago etori zen. Ibiran zinbelez gurutzatu zuen kafetegia, zerbitzariai zenbat agindu eman zien, eta sukalderatu egin zen. Josebak, oarturik, lan itxurak egin zituen. Zer moduz atzo? Zuzenki galdegin zion Katerinek. Niri galdetzen aldirazu? Arritu baditz bezala. Nori bestela, ez dago besterik hemen, zubaizik. Egin beharra bete nuen. Josebak, zartagina xutan jarri zuen. Badakit, guk dena dakigu. Eta diruaz, zer, noiz orden du behar dizkidazu $500? Urrengo garaiorako xehetasunak ematen dizkizudanean. Ez ginen horretan geratu, zertan bada, aroki. Emakumea lua, zer esan duzu? Zer hizkuntza zen hori? Ez dut deusez esan, nire hizkuntza nagortu zaitut. Katerinek, mespretsuz, begiratu zion Josebari eta sukaldetik irten zen.